Nik nahiago du lehenengoa. Nahiago izan aditza eta adarra jo, ziria sartu, arpa jo esamoldeak. Jaup, zer moduz? Gaurko saioan, zure lehentasunei buruz hitz egingo duzu. Aspaldiko lagun batekin gelditu naiz bazkaltzeko, eta mezu hau idatzi dit. Zer nahiago duzu? Txokolate ogitartekoa, ala patata tortilla? Nik nahiago dut patata tortilla jan, baina proposamena arraroa da, ezta? Gero berehala deitu dit. Adarra jotzen ari zen, oso txantxazalea da. Zuri ere gustatzen zaizu adarra jotzea? Ramonek esperimentu bat egin du Pilartxo eta Marenekin. Bi patata tortilla eskaini dizkie. Hau ere goxoa dago. Baina desberdina da. Bai, pixka bat gaziagoa. Hori da, eta tipula guztu handiagoa du. Egia, niri hau gehiago gustatu zait. Nik nahiago dut lehenengoa. Zer gertatzen da? Osaba, zer egin duzu? Bi tortillak berdinak dira. Zer gaiztu zaren, Osaba? Hau, pazientzia. Hau da esperimentua zertarako egin duzu. Zuei adarra jotzeko. Nahi izan eta nahiago izan, bi aditz dira, eta desberdin jokatzen dute. Nahi izan aditza. Nahi izanekin du erako aditza erabiltzen bada, aditzak objektuarekin egiten du komunztadura. Hau da, objektua singularra bada, aditza singularrean erabiltzen da. Eta objektua plurala bada, aditza pluralean doa. Adibidez, indabak jan nahi ditut. Ez entxalada. Indabak plurala da, eta ditut pluralean ematen dugu. Nahiago izan. Nahiago izan aditzean ordea, du erako aditzaren objektuak ez du komunztadurarik egiten. Izan ere, objektua perpaus osoa da. Indabak jan. Adibidez, nahiago dut indabak jan. Zer nahiago dut? Indabak jan. Beraz, nahiago ditut indabak jan okerra da. Hona hemen beste adibide batzuk. Nahiago dut patatak jan, ez piperrak. Nahiago duzue ogitarteko batzuk erostea? Orain, ohiko esamolde batzuei erreparatuko diegu. Ikus adibide hau. Ramonek bi patata tortilla egin ditu Pilartxori eta Mareni adarra jotzeko. Eta zehazki zer esan nahi du esamolde horrek. Adarra jo, txantxetan edo brometan ibiltzea esan nahi du. Adarra jo esamoldearen parekoa da, arpa jo, eta testuinguru askotan ziria sartu ere bai. Ikus beste bi adibide. Nire lagunak lehen txokolate ogitartekoa eskaini dit bazkaltzeko. Ziria sartu dit. Lagun batek esan dit, diru asko irabazi duela sariketa batean, baina ez da egia. Arpa jotzen ari zen. Jarri aditz egokia. Nahiago dut indabak jan. Zein da aukera zuzena? Nahiago dituzue ogitarteko batzuk erostea, ala nahiago duzue ogitarteko batzuk erostea? Nahiago duzue ogitarteko batzuk erostea. Nahiago ditut patatak jan, ez piperrak, ala nahiago dut patatak jan, ez piperrak. Nahiago dut patatak jan, ez piperrak. Orain, esamoldeak.
Hemen esaldia beste modu batera, baina esanahia aldatu gabe. Nire lagunak txokolate ogi tartekoa eskaini dit bazkaltzeko. Ziria sartu dit. Adarra jo dit edo arpa jo dit. Osatu esaldia. Lagun batek esan dit, diru asko irabazi duela sariketa batean, baina ez da egia. Arpa jotzen ari zen. Nahi izan, nahiago izan, esamoldeak. Ondo izan, aio!